Kaixo, edu. Kaixo, beni zelan? Ondo eta zeu. Oso ondo primeran. Bueno, edu mundu Mendia. Zaila, Zaila, baina polita. Eskarrik asko. Bergarako ez da. Bergarakoa naiz, bai. Bergarakoa naiz, oindala 50 urte, jaio nitzala, eta daramatela 35 urte Donostin bizitzen. Dantzaria zara. Dantzarien, Eta koreografua. Ere bai. Ze pasatzen dizu, 18 urte zenituela. Ze pasatzaidan, 18 nituela, Bergaratik etorri nintzen Donostira, eta, bueno, ni Bergaran beti dantzatu izan dut, txapelketetan parte hartu egiten dut, nire bizita guztien bat txapelketetan ibili naiz, eta 18 urtekin Donostira etorri nintzen estudiatzera, eta eman zidaten posibilidea eskola dantza taldean sartzea, eta eskola dantza taldean sartu nintzenean, ikusi nun, beste dantza mundu bat zegoela, txapelketak aparte, beste dantza mundu bat zegoela. Eta horrego nintzen, zagitzen bat urtetan egon naiz, 15-16 urte egon naiz eskolan. Eta horre ikasi nun, beste erabatea dantzari ikusten. Dantza mundua ikusten. Hirurogeita hemeretziak txapelketa bat irabazi zenuen, Bueno, irureta, ni baino gehiago dakizu, hori, urteak ez dakizkit, badakitela, hasi nitzala txiki-txikitatik 7 urtekin nitula lehenengo txapelketa inula, 7 urtekin, eta fetxa ez dakit, baina bai azkenen urtetan irabazi nula Euskadiko 3 alditan jarraien Euskadiko dantza txapelketa Fandango Tareñaikoa, eta baita ere Euskadiko Gipuzkoarrerako aurrezku txapelketa 3 urtetan jarraian. Eta beraz, txapelketak ondoren esan nun, bueno, dena txapelketa guztik irabazi dut eta hemendikan aurrera zehingo dut. Porque dantza gustatzen zait beti dani gustoko dakat. Eta esan nun, bueno, ez dakit, baina manarekin gauzatxo bat, dantza munduan nahi nula zaitzea. Eta bere garaian, sortu genuen aukeran dantza konpainia. Zeta zugertzat dantza egitea. Ere da, bizipoza, sentimentu asko dazkat, onak, txarrak, ordu asko dira sartzen dituzunak, eta azkenengo urte hauetan ja profesionaltasuna lortu dut, o profesioa hori da, dantzaria da. Zai esatia da dantzaria da, baina dantzaria da, horta bizi naiz, super kontentu harro, ni dakiten gauza bateaz horta bizitzea marabila bat eta lortu dut. Eta orduan, baina behintzat pasioa eta gauzak berriak ikasteko beti diazkidatzen dagoela. Nena, badaka dantzaria ezaba eta koreografua esan du. Zer ezberdintasun dago? Desberdinak dira, zero desberdinak. Bera, dantzaria da, koreografatek etzaten dizun gauzak egin behar dituzu. Erreza da, erreza gutxi gora bera dantzari hona baldin bazea, berak esaten badizutun gauza guzti, bera sorkuntza hori sortu den dantza guztik zuk egin behar dituzu. Eta koreografia alderantziz da, sortu behar dituzu koreografiak dantzariak dantzaiteko, beraz, bi mundu zero desberdina dira. Hori da, azken finean dantzari egiten duna koreografuak esaten duna, eta koreografuak publiko ikusten du, dantzariak nola dantzatzen duen bestearen koreografia. Beraz, niretako bi mundu desberdina dira, baina gustokoak biak. Bai, esango izu gauzatxo bat, bera, dantzari bezala gustora sentitzen nahi, bani azken finean ere bizitza izango da dantzaria. Dantzaria biziko naiz, eta 70 urtekin dantzari izango naiz gutxiago, elastizia gutxiago eta gauza gutxiagoarekin. Eta koreografia, nire asmoa esan koreografoa izatea, baina munduak buelta asko ematen ditu, eta bere garaian hori izan dizun bezala txapelketa bukatu nituen hor goian, da esan nuen zerbait inberko dut arduan, idea bat buruatu zitzaidan dantza bat egiteko. Eta hola sortu zen koreografoa izatea, ez dut ikasi nuen, orduan gauzak
denbora urte askotan, bazkan finean, bihurtzen zea, entre comillas, koreografo bezala. Bueno, baina, ni guztokoa daka dantzari izatea. Gertatzen dena, dantzari hona izateko, fizikoki oso ondo egon behar dezula, eta niretako euskal dantzak eta gazte da egin behar dezu, porque teknikoki eta oso potentia dira, eta orduan, edari azken finean denintzako, bera da, orduan, oen beste aldian koreografo izatea, fizikoki zin, berdin zaizu nola zauden, ondo baldin bazaude hobeto, baina ez ateratzen estenatokira, beraz, bueno, hor daude, bi fateta. Osea, ulagotu dezudan bezala, koreografoa izatea gana izan da txiripaz, ez? Zure entzuna txiripaz izan egia da, txiripaz atera zan, oindala 22 urte txiripaz atera zan, hor genekalaka, bueno, buruan egan koreografia bat iteko, nazteko, bi dantza mota desberdinan nazteko, eta pixkat, ez dakit, jantzi aldetikan aldatu genitun gauzak, eta musika pixkat aldatu genuen, da hori zen txiripaz esan desun bezala. Eta gero, bueno, urtero gauzak asmatzen dituzu, gauza berriak egiten dituzu, eta orduan igual, ja denporaz esaten dizute, bueno, koreografoa zea, eta bueno, orduan horregatik hain koreografo nahi, baina bai, nire buruan ez egon ni koreografo izatea, baizik, eta txiripaz atera esan historia hori. Zer aukitu da, nahiteko aukera dantza konpainia. Bai, bindala 22 urteaz, sortu zen aukeran dantza konpainia, aukeran koreografia bateaz, neskak eta mutila arteko harremanetako olako koreografia bat, bere garaian West Side Story bat komentatu genuen, mutilak eta nesken arteko harremana nola sortzen dien, hori dantzaren bidez egin genuen, da hori aukeran izeneko koreografia, eta hori eman zigun posibilitatei konpainiari izena jartzea. Eta orduan egin dala 22 urteak aukeran dantza konpainia kriston arrakazta ukizun koreografia horrek, eta urtia pasata jendiak komentatu zigun, gauza berriak kapasa ginen egiteko, eta hola ginen sortzen gauza berriak sortzen da. Eta poliki ikuskina sortu ditugu, eta azken bien 22 urte da gara magu gauzak egiten. Nola izan da, 22 urte, hauetako. Hori da, oso zaila, gainera badakizu, dantza ez dela horrelako niretako kirola da, eta niretako profesioa da, baina ez dalago oso, soziaren ez dago oso ondo sartua, ez? Beste kirol batzuk, beste gauza batzuk gehiago daude sartuak, eta kostatzen da asko. Kultura beti zaila, behintzat gure munduan, Euskal Herrian oso zaila da hor mantentzia. Nola, ez dakit, lana egiten, gustoko gauzak egiten, da azken finean lortzen baituzu gustoko gauzak egiten, lortzen duzu baitare jendiari gustokoa edukitzea, ikustea beraz. Oso zaila da, boke gora berazko daude, azten zea hor goian, urre gurdian behian zaude, baina, azken finean ikizan dizun bezala, gustoko gauzak tema dituzu, aterako dira. Eta azken finean, 22 urte mantentzea, usten dut, poliki urtero zerbait iten ari zehala, eta gero emaitzak sortzen dira, eta baina oso zaila da. Dantza abantaila badaka, nire ustez, beste ageteak ez dutena. Agete bada eta kirola da. Kirola da, arrazera, kirolariak, azken minean dantzaria kirolariak, oso kirolaria, fizikok esan dizun bezala oso ondo egon behar duzu, gaztea izan behar duzu Euskal Herriko dantzak egiteko, oso teknikoa dielako, oso indartua dielako, eta azken finean urte guztian egon behar dugula fizikoki ondo, dantzak ondo egiteko, eta porque emanaldiak ditugu urte guztien zehar, beraz, ez tekadala oporrek hartzeko, porque azken finean, urte guztiko, baina bolada asko daude, ez daudela dantza emanaldia, baina mantendu behar duzu fizikoki, eta gero sentimentu asko daude dantza munduan, sentimentuak ateratzeko proposa da, azken finean terapia bada, bakarkako lana oso zaila da, baita ere da taldeko lana, baina azken finean hau bakoitzaren lana da, eta bakoitzak ondo lan egiten badu, taldian eraginak polita dazka berak. Bakoitzaren lana da, eta gero taldeko lana hori hola lortzen da. Harremanak sortzen dira, apurtzen dira, besteak betiko, bizitza bada, eta azken bian dantza bizitza da.
Eta emanaldiena nola antolatzen duzu? Emanaldia gero eta komplikatuagoa dira. Bai. Gero eta usten den nivela altuagoa urtzen ditugula, beraz. Bai, emanaldiak lehenengo egiten duguna da gai bat sortu, o gai bat hartu. Gaia lortzen badegu, gioi bat hartzen dugu. Gioia baldin badakagu, musika jartzen diogu. Eta musika jartzen diogunean, dantzak sortzen ditugu. Beraz, prozeso oso handia da. Azkenengo gure emanalditan 6-7 hilabeteko lana da. Emanaldi bat egiteko, ordubeteko saio bat, azken finean ikusi behar dezula da, zerotik hasten gehala, ez dagoela ezer mai gainean, da hasten gehala, bueno, idea botatzen, gauzak botatzen, beraz, denbora luzia da. Eta beste gauzatxo bat esan behar dizut, aukera dantzako baina ez da profesionala, ez gara egoten egunero ensaiotan, ez dakau posibilidaderik, hori da nire asmoa hori haber lortzen dugun hortaz bizitzia talde guzti, konpainia guztia. Eta horregatikan plazoak haunditzen dira, luzatzen dira, porque ez dugu egunero 8 ordu sartzen. Ez dakau posibilidaderik hori egiteko, baina hori da gure asmoa. Hortaz bizitzea, baina bakizu, kultura nola dagoen lehen komentatu du bezala, nahiko zaila dago. Zaila eta zaila dira, ikuste, horrexagoa edo, baliabide gehiago edukipeako. Bai, niretako baliabide gehiago eduki behar zu, eta gainera Euskal Herren, niretako Euskal Herriko altxor bada, kultura barruan dantza altxor potente bada, eta, bueno, ez dakit, nire izaten den altxor hau atera beharko genitun, apoio gehiago behar genitun, laguntza gehiago, baina zaila beti gaude hor zartzen da, norbaitek apostu handi bat iten duen. Eta gainera ikusgarria da. Ikusgarria da. Zuk esaten duzu bezala, Euskal Herrian ezaguna gehalako, eta bueno, lanak hor daudela, baina kanpora ateratzen genean ez gaitula inor ezagutzen, jendeak flipatuta egiten da. Ze gauza desberdinak egiten ditugun, ze kalidadekoak, ze kultura polita dagoela, Euskal Herria, orduan azken finean zerbait berezia dakagula, usten dut importantzia gehiago eman diogula, baina ez dakit, kurioskuetan ez dakit dagoen, baina hori lortu behar dugu. Dantza musikarik gabe egin daiteke edo. Dantza, galdera polita, dantza musikarik gabe, bai, bueno, baina beti, hombre, badago dantza musikarik gabe egiten dienak, eta azken finean, bakoitzak bere buruan sartuko du bere musika, dantza bat ikusten dezunean, ez? Igual, kuadro bat ikusten badezu, azken finen zu musika bat jartzen diozu, o zure buruan zerbait aterako zu, posible da. Baina normalean musika behar dugu, dantzak egiteko. Baina ez dut esango, dantza musikari gabe, gero bakoitzak bere musika jarriko dugu koreografia hori, eta igual polita izango zen baita. Ez dakit, ordubeteko saio bat musikari gabe nola izango zen, baina bai, koreografia labur bat musikari gabe egiten dugu, eta gero bakoitzak bere interpretazio ateratzen dio musikari gabe. Zein da zure eguneko kotasuna edo? Egun, bueno, normala. Ni azken bian dantzak erakusten ditu, ikastola baten dago, Urnitako egape ikastola nago, daramaia 22 urte. Eta eguneko lana da, 4 urteko mutilak hartu, uminean 4 urtekoak, eta 18 urte arteko dantzari pila bat. Erakutsi, teknika, erakutsi dantzak, eta erek gustoko gauza bat, lortu berdet ere gustoko gauza edukitia. Orduan, normalean hori da. Eta gero hastian 2-3 dantza konpainerekin ensaio dauzkagu, zerbait berezia baldin badago, ensaio gehiago ditugu, Urnietan ensaiatzen dugu, Saroben egoitzan, Saroben, ezagutzen duzu. Eta hor eskerrak udaletxeari eta Sarobeko jendiari eman zigutelako, baina hori gara konpainia residente, eta oso gustora gaude. Eta gero normalean eskonduta nago, alaba badaka, eta 17 urteko alaba bat, eta beraz, beste hori eraman behar dezu. Eta gero denpora dakasunean, betikoa lagunekin egon, eta lako gauzak ez duen. Bueno, edu
Mi esker zuri. Eskerrik asko zuri. Espero dut gustua egon. Super gustora egon naiz, esperientzia super polita eta eskertzen dizut niri konbidatzea. Miratuko diago musua handi bat guga ikusi lehen. Bueno, hau plazera handia izan da, eta musio handi bat bialtzen dizuet, eta beti dantza. Beti dantza. Agur! Agur!